baga, biga, iga. Yaga, boga, sega. Zai, soi, bele. Arma, tiro, pun. Senyoroak zutara. Eta matxiruloak. Eta kapitalismoa. Eta bide batez hipotekak? San Juan gaua edo hobesan da solstizio gaua, udari paso egiten diogun gaua, alegia, gure gaua, sorginen gaua, miren? Bai, sorginen gaua ere bai. Eta gainera azken aldian emakumeek protagonismoa irabazi duten eguna. Martxoak 8arekin eta Hondarribiko alardearen egunarekin, emakumeak protagonismo izugarri hartu duten eguna. San Juan suaren inguruan beti dantzatu da. Emakumeek soka dantzatan beti eduki dute presentzia. Baina gaur egun zabaldu da izugarri. Herri eta auzo askotan San Juan sua soila zen hori bihurtu da dantza kolektiboa, akelarre kolektiboa, eta hor emakumeak daukate izugarrizko pisua, beraz maite dugu San Juan gaua. Maite dugu San Juan gaua, gauik motzena, egunik luzeena, ez dakit gauik motzenak arriskua omen dute eta arriskutsak omen dira, gainera bero, bueno, adibide asko gerta daitezke. Ekine, San Juan gaua, sorgin gaua. Bai, gau motza, ez da, nara? Egun luzea. Motzei geratzen den gaua egia da, San Juan bezpera motzei geratzen da, horregatik eguna, bai, bueno, alde personala alde batera utzita, aipatu duzue San Juan bezpera, zenbat ohitura, tokian toki ere, bakoitzak bere mundutxo eraikitzen duelako, hori gauza ona da. Goazen saretara, arakatzen hasita zenbat material Mirenek lagundu dit, guzti honetan. Konjuro ezberdinak, hau, Nafarro aldetik, Sakan aldetik. Plat, olio zopak ikili salda urrup, edan edo klik, ikimilikili-klik. Ikimilikili-klik. Ba, hoxe, San Juan zua, San Juan bezpera, solstizioa, zenbat eta zenbat ohitura, herri bakoitzak bere ohiturak ditu, batzuetan txopo bat erretzen da, baina egia da irakurtzen hasita ez da, lehenoko garaietan, Mirenek ondo esan duen bezala, zuaren inguruan dantzatzen zala eta, dirudinez, lehenoko usadi horiek hasi ziren pixka bat berrartzen, urdiainen hasi zirela emakumeak zuaren ondoan dantzan, eta urdiaintik hainbat eta hainbat herrietara ekarri, berrekarri dute emakumeren presentzia hori, ez da? Bai, eta berrasmatu zaratik azkenean, tradizioak tradizio izateko aldatu egin behar dute, baina gainera berriak sortu ditzakegu. Eta berriak sortu ditzakegu guk ditugun balioen inguruan, ez? Osea, taldea, berdintasuna, balioen inguruan ohitura berriak sortzea ondo dago. Altsasuko konjuro horren arrazoia edo da, oraindik ere etxe askotan, San Juan gauean edo bezea inguru horretan, biltzen direlako ardaska txikiak elorri zuriaren agurean, iratze pixka bat eta horrela, eta etxearen atearen gainean jartzen da etxea babestuko dulakoan. Eta horrek hitz egite digu, naturarekin erabat bat egina zegoen gizarte batetaz, pentsatzen zuena naturaren indarrak babestu egiten gintuztela, eta orain iritsi gera urrutiratze horretan
kontrako bidea egin behar izatera, ez? Osea, natura guk babestu behar degula konturatzea. San Juan gauean egiten zen lehenengo bustitzea etxeetan, eta horrela, joaten zian, itsaso aldean bizi ginenak lehenengo bainua itsasoan hartzen genuen, baina besteak errekara joaten ziren, amonek eta oinak besteik ez bazian ere egun horretan busti egiten zituzten. Eta orain, apirilean dagoeneko jendea hondartzan uretan sartzen ari zen. Larrialdi klimatikoa hemen dago, berreskuratu dezagun natura, guk zaindu behar dugulako, galduko ez bagera. Esan behar nuen, lehen bustitzea San Juan gauean egia da, askotan eginda, ez da? Txosna giroan eta hori ere, baina gero pentsatu dut, ez da egia, lehenagotik ere hori ez da aldaketa klimatikoa, hori da Euskal Herrian bizi garela, baina bai, bustitze hori ere eman da lehenago xio. Bai. Miren, desmontatu eta inpolita zen, baina... Bai. Eta ez, argi geratu da beste bain ere, espezie bezala desagertu egingo garela, beraz, eutxi horrei eta eman dena San Juan bezperan, akaso besterik ez da eta egongo. Lehen Nafarro aldera joan gara, aipatu du Mirenek, usadio ezberdinak, goazen Jaizkibel aldera, hauek dotore xamar ikusi ditugu. Dantza ezberdinak, baina batzuk errepikatzen dira, edo nola ere ez dugu aurreratuko, goazen Jaizkibelgo magalera. Errezen ituzten sorginen, nuinurdea garagu. Errezen ituzten sorginen, erratzagu dauzkagu. Errezen ituzten sorginen, arima ez da galdu. Errezen ituzten sorginen, mirrifarra garagu. Gaur piztutako sua, zuzendu dadila goruntz. Iluntzen ari den zeru urdin ilunean, ernai eta dizdiz esnatzen ari den izar bakoitza ukitu dezala. Izarretatik ikus dadila lurrean ere keinuka ari garela. Joan zirenei, ez daudenei edo joango direnei. Lurrak lotzen gaitu, ohiturak sustraitzen gaitu lurrean, eta bertatik, su ertzetik, itsasoari begira jarraituko dugu, gau ilunak argitzen eta izarrak ikutuz. Sutara behar ez dena, eskutan hartuz ondorena. Nola ez da izango urteko gaurik politena? Zalantzi gabe eta ikusten ari ginen bitartean, miren, Jaizkibel ze polita bai ederra, eta hor ikusi dugun azken puntotxo hori, ez da, suarena. Ze garrantzitsua, suak eta suak esan nahi duena. Zenbat gauza erre dituzue sutan? Ze botatzen da sutara? Gauza onak, txarrak, esaten du, baztertu nahi dezuena, ni kontrako egiten dut. Ni botatzen ditut, gertatu nahi zaizkidan gauzan desioa. Beste batzuk, tabako erretzeari utzi nahi dezula, tabakoa bota. Bateakik, jendeak ze bota dezaken. Nik uste dut, gutako bakoitzak lehenengo bota duguna izan diala eskolako liburuak, ezta? Ekainak 21 bukatu, kajak eta dendatan eta biltzen hasi, eta, bueno, ez, urteko kuaderno hura, kursoa gainditu ondoren, erretza uste dut, dala, edo zeinek egin duen zerbait. Eta gero bakoitzak, Jaizkibeleko irudi hauek 2020an grabatutakoak dira. Pasai Donibanen, beti eginda San Juan solemnea, pentsazazue, patroi nagusia da herrikoa, eta San Juan solemnea zuhaitzaren inguruan, eta horrela. 2020an pandemia zela eta elkarrekin biltzea zaildu zen, eta mendian egitea erabaki zuten. Ordurako nire familiak ohitura hartuta genuen, Jaizkibelen gibelean, atzeko aldean ospatzea, magikoa da, eta hori izaten nuen, ez? Osea, batzutan, tradizioak mantendu behar dira bere horretan, eta beste batzutan berriak sortu. Eta hau berria da, San Juanen ez zegoen ohiturik,
San Juan gauean mendira joan eta hor egitekoa, eta iruditzen zait oso ederra dela. Bai, eta aro modernoan, aipatu duzu, gainera erretzaren ohitura hori, pentsa, gaurkotzeko modua barrikadak, hiriko mobiliarioa, banketxeak, autobusak, herri honetan, erretzeko ohitura ezberdinak bizi izan ditugu hamarkada nahiko gertukoetan. Gauza berriak, goazen Araba aldera, Judimendi aldera. Hori Judimendin ikusi ahal izan duzuen bezalaxe, baina zenolako sorta, ikusi duzu esua batzuk kanpingasarekin, beste batzuk harriarekin txinparta ez, harriarena ez. Baina ikusi duzu garai ezberdinak, goazen Judimenditik Gipuzkoa sakonera Ordizialdera, baina hauek kobetara jo dute, argi. Gelarreak, hauia sua eskutan, biribilketan, bate daki nora. Ze polita diran akelarreak, zenbat akelarre egiten diran Euskal Herritik zehar. Neri, noski zer esango dizuet, politena Hernanikoa, eta ez bada, berdintzait, niretzako, bai, ze politak diran. Bai, kontatu zazu ez zer baino lehenago, zuk akelarri berezi batean parte hartu zenuela. Kontatu, bai. Kontatu. Zugarramurdiko kapitulua jakin nahi dugu. Jo, ez denai kontatu gezurra kontatuko. Bueno, en fin, Zugarramurdin, orain dela urte asko, izan zen gainera, azken akelarra egin zana han, zebadakizue gero pixka bat zoramena izan zen, estatu frantzesetik etortzen ziren batzuk, eta pixka liada izaten zen, baina, en fin, esan zidaten han antzerke egiten zutenek. Behar dugu norbait, etorriko zera, eta noski, ni aktorea ez, polibalientea, mirenek dioen bezala, bai. Eta ateran itzan Zugarramurdiko kobazuluetan dantzan San Juan gauan. Zoragarria. Gainera Zugarramurdik dauka, filmetan ikusi ahal izan dugu, baina, aipatzen duzun hori San Juan bezperako pena, halakoetan ez, turismo, masifikazio, espektakuloa bihurtzea. Zurrakapote ez, Zugarramurdi ere horren biktima ere izan zen, ez, egin batean. Ondo dago ez, historia zeia da, ariketa politak egin dituztela. Oso kutxuna izaten zen gainera herriko jendearekin, etortzen ziren inguruko bortzirietako, Malerreka, inguru jende guzti hori etortzen zen eta bere gaua ospatzen zuten. Gero,
Euskal Herrian oso ohituta gauden turista masifikazio horren ostean, Eta bestela ere, ez, espektakulo bihurtzea, ez? Osea, egiten dira hirietan batez ere, eta horrela espektakulo izugarriak, su artifiziala, San Juan sua nahikoa ez, eta su artifizialak denetatik daukate, eta horrela. Eta pixka bat, ahaztu egiten dugu berez, akelarrea zertzen zala, gizarte bat kohesionatzeko egiten zen bilera bat, non norbera libre zen. Agertu ziteken nahi zuen bezala jantzita, egon ziteken nahi zuenarekin, eta hori gaur egun izan daiteke edozein herrietako festa, txosna ingurua bada, aspaldiko ezagunak eta topatzeko gunea, gizartea kohesionatzeko balio duen gunea, baina nera berean zu zeu izateko baliatzen dezun espazioa, beraz, berriz ere, nik esaten dut, berreskuratu dezagun, ez ditzagun ahaztu. Egin daiteke politagoa, personei gehiagokin, burukoa zeinek dotoregoa egin edo sorginaz zein sexiago egon, nahi dezuena egin daiteke, baina hori gauza bada eta bestea da akelarrea. Taldea kohesionatu, bakoitza dana errespetatuz. Eta zutara bota norbait, markatu. Ekina? Hernani versus egia, argi. Eta ez... Bai, egia da, pikatuta gaude, eta nola oso pikatuta gauden ikusi duzuek gaurko oso ikuskizunik eman nahi izan gabe, ikusi duzuek gaurre karakterizatuta gatozela. Egian fabrikatutako gobarak ez dira, miren, ze demontre da? Burukoa. Sorginen burukoa, emakumeen burukoa, futbolisten burukoa. Bere garaian orduan zegoen normatibaren kontrako emakumeen aldarri bat. Debekatu egin zuten, emakumeak oso lotxagabe ibiltzen zielako horrelakoekin, elizak eta ondoren garai hartako gobernuek debekatu egin zuten euskal emakumei hau eramatea buruan. Hau ere, norberaren identitatea esplikatzeko simbolo bat zen, eta burukoa. Gobara da, labaderora emakumeek eramaten zuten tramankuloa. Badakizu beraz, buruko eta guzti, egian fabrikatutakoak dira hauek, egian zergatik subizi gauarekin hasi zirelako duela urte batzuk, oroi dezagun plaza hondin izugarrizko sorgin batza eratzen dutelako suaren bueltan. Zer iruditu zaizue? Naroa, badakit Hernanikoa akaso erotiko festiboagoa dela, baina egiakoa oso parte hartzea, jai herrikoi, euskaldun, Zer nahi duzu esatea, egia dela, egiakoa ere asko gustatzen zaidala. Neri Hernanikoa naizelako eta punto bai asko zerotikoa da. Aker erraldoi bat ateratzen da, eta horrekin ibiltzen dira jolasean, sorginak, sartuta kaiolarten oso berezia da ere bai, eta benetan ikusten duen orok, burun geratzen zaio denboratxo baterako. Eta ondo esan duzun bezala, buruan geratzen zaio. Buruan geratzen zaigu. Edo nola ere, subizi gaua izena bera ala jarri zioten, eta helburua plaza berreskuratzea. Gogora ezazue pandemia tartean izan dugula, zein garrantzitsua den herritarrak berriz ere plazara itzultzea. Eta itzultzea modu kolektiboan, emakumeek euren tokia, baina ez emakumeek bakarri baizik eta akaso orain arte tokia izan ez duen guztiak plazan bere tokitxoa bilatzeko eta San Juan bezpera horretarako egun benetan berezia da. Horretan sustatzen aritu direnetakoa da itxaso alkorta. Bueno, itxaso ikusi zaitugu dantzan. Nondik nora etorri da ideia o nolata sustatu duzu? Subizi honezkero normala da egian, baina... Bai, egia tarruk badugu, subizi gaua ospatzeko ditura. Sortu 2018an sortu zen, garai hartako emakumeen olatuarekin batera, ideia pixkat emakumeek plaza hartzekoa. Eta orduan 200 emakume elkartu ginen plazan,
Eta geroztikan, erabaki genuen, egun hori denontzako moduko eguna zala, eta zabaldu genuen, nahi duen horonentzat. Eta aurten egun pertsona apuntatu dira dantzara, beste 20 bat edo kantatzea, sekulako parte hartzea dugu. Esan genezake Euskal Herrian pixka bat galtzen ari den zerbait dela, berriz bueltan dator, pandemia garaiarekin ere, ez dakit. Hori, bai, erronka hori da pixka bat, ez? Solstizio egunean, plaza geure egitea, eta, aukera ematea jendeari parte hartzeko nahi duen bezala, eta proposamenak egiteko, eta pixka bat denen artean gozatzeko, eta egiteko nahi dugun erara. Plaza, irekin behar da, jendez bete behar da plaza? Hoxe, hori da kontua. Plaza aukera dago denetarako, eta proposamena jasotzeko beso zabali gaude, eta hori da ideia, proposamenak egin eta denen artean, sortzea. Aurten gainera gobarak ere egin dituzue? Aurten berrikuntza bezala, bi berrikuntza daude, bat, auzoko, hautxoko eta gaztelekuak antolatua, mitologia jaia izango da arratsaldean 5-7 bitartean, haur eta gaztetxoentzat, hori berrikuntza da aurtengoan. Eta bigarrena da, ikastaro bat antolatu genuela, garai bateko burukoak, Euskal Emakumeen burukoak egiteko. Eta 15-20 bat emakumeek izena eman genduen, dozena bat buruko egin ditugu, eta urten plazara aterako ditugu buruko horiek. Argi zuziak eramango dituzten pertsonek buruko eramango ditugu. Posible da, garai bateko usadioak gaurko egitea? Bada aukera, gutxienez ezagutu eta atzeak erakusten du aurrean nola dantzatu, beraz hori da. Bukatzeko, bada ariketa bat, emakumeak plazara jitsi bakarrik ez, plazandre izateko ere bai. Hoxe, hori da ideia. Beste zerbait gehituneko zenukena? Ez ez. Ze moduzko dantzaria daude egian? Denetik, baina oso ondo moldatzen dira denak. Eta gustu ematen du alako parte hartzea ikustea eta alako ondo pasatzeko eta komunitatea egiteko nahia eta gogoa. Eskerrik asko. Gustatu zaizue, hau esportatzeko moduko proposamena da. Askotan ezakigula San Juan bezpera, San Juan gaua, solstizioa. Subizi gaua zer iruditzen zaizue? Gustatzen zaizue proposamena? Polita da, ez? Bai. Badakizue, Egia auzoan, Donostia alde horretan, Tabakalera ondoan, turismoak ia irentsi duen hiri horretan, oraindik ere bizirik segitzen dutela usadio zaharrek gaurkotuta eta gainera auzo guztiari ateak zabalduz plazara izue. Proposamen hobeagorik aurki dezakezue Euskal Metropolietan. Bukatzeko, azken proposamentxo bat, Tolosako abesbatza lehiaketan, hauxe, aurkitu duguna, sorgin izatearen hau, oholtza guztietara, plaza guztietara zabaltzeko moduko delako.
Erre zenituzten sorginen arima gara gu. Hoxe kuadrilla esaten dauna solstizioa, gau bizia, berdintzaigu izena, subizia, zein da gure gaua. Sorgin guztien gaua. Beraz, hoxe, zutara, zer nahi dezuena. Kursoa amaitzera guaz, zer egingo duzue? Orain gu gabe astero ditugu, izango ditugu gauzatxoak eta lasai egon ez gaituzuelako ahaztuko. Aitere, hor izango garelako. Baina errepaso txiki bat eginda kurso honetan gertatu dena. Zenbat gauza, zenbat malaletxe, askotan good news, no news, guk bad news, deixente eman ditugu. Baina onak ere. Eta horietako onena edo onenetariko abintzat guretzako, Irulegiko eskua. Hor benetan eraldatu baita, euskararekiko, hizkuntzarekiko eta esaten zituzten horrelako istorioak eta idatzita zegoena, ba hori, idatzita dagoena erakutsi digulako. Kaixo, Maider. Kaixo. Miren ekine. Agertu naiz bapatean. De repente, haure sorgindu egin da, bueno, sorgina da. Maider, Irulegiko eskua, polita. Bai, eta zeu guaia urte ere bukatza ez bakarrik Irulegiko eskuaren albistearekin iaz edo ikasturte honetan, baizik eta bukatza ikasturtea akordio honekin Arantzadik egingo dula orain arte egin duen azterketa oparoena edo indusketa luzeena han Irulegiko muinoan pentsatzen dutelako oparoa dela
han agertu daitekena, horrek esan nahi du ere nolabait, instituzioak ezagik behartuta sentitu dian edo ez, baina Arantzadik bai egin zuen dei bat bere garaian ez, Irulegiko eskua agertu zanean, olako indusketak egiteak asko exigitzen dula, voluntario askoren lana, baina baita langileen lana ere, eta askotan jasan ezina dana ekonomikoki, eta akordio hontara iristea, eta pentsatzea oraindik egon daitezkela Irulegiko eskua, ezakit hain simbolikoa izango den zerbait aurkituko dugun, zen beti pentsatu jo. Euskeraz dagoen azkeneko lehenbiziko aztarna idatzia esku bat zorioneku jartzea badare bai. Ezagit ez du jartzen txakurra harri baten, ez? Osea, jartzen du esku baten zorioneku, eta ezakit beste esku batzuk egongo dian, baina bai behintzat aukera lan horretan segitzeko, eta nik uste albiste oso ona izan zela paradigma aldatzezulako Nafarroan euskerak zuen presentziarena, eta adibidez Iruñako Nafarroko historiaren museoan egotea laizter jarriko dute Irulegiko eskua ikusgai, Ze esan nahi duen horrek. Hori da, ez? Esan nahi handia badauka, horregatik pozik, urte honetan izan dane albiste nagusitako bat izan delako, eta azte hona, beste albiste berri honekin bukatzea ikasturtea. Miren, esan dugu, askotan, zuk bereziki gertutik ezagutzen dituzu Arantzadiko kideak gainera. Eta Irulegiko indusketa ere bai. Irulegikoa, hori da, kontatu guzu, bide hau, zer izan den, albistea jakin genuenean, Maiderrek orantxe esan den bezala, oinarri bat, ez da? Ez da euskaldunentzat, euskal kulturgintzarako dena. Orain justu urte bat aurkitu zuten eskua, baina ez zekiten zertzen, ze garrantzia izango zuen, eta urte bukaeran jakinaraz izan ze izan den. Eta zerbait lortu baldin badu, da, Maiderrek oso adierazi duen bezala paradigma aldatzea esaten zitzaigun euskara Nafarroan ez zela hitz egiten, horrelako kontuak esaten zitzaigun. Baina kasu honetan eremu mistoa da. Oraindik ere eremu mistoa eskatu zuen arren kontua da, aldatu dituela, gauzak ikusteko moduak, behartu dituela batzuk aitortzera behar bada esaten zituzten haiek ez zirela horrela, baina batez ere euskaldunongan piztu zuen ilusioa. Orain, lehengo astean Nafarroan egon zen euskararen aldeko mobilizazioa eta zorioneku jarri zioten. Gutxitan sortzen du gizartean edozein koloretako personengan eta horrela berri batek horrelako ilusioa. Aipatu da indusketarik handiena, zabaltzen dula momentu honetan Arantzadik, arrakasta horrek, aurkikuntza horren arrakastak eman diolako batetikan instituzioen aldetikan babes ekonomikoa, baliabideak eta horrela, baina baita ere historia eta arkeologia ikasleen motivazioa. 100 ikaslek parte hartuko dute indusketa horretan, eta horiek bai egiten dutela, azterketak bukatu orduko, indusketara joan, eta daukaten guztia ematen dute, gehiago agertuko den esperantzan, espero dezagun hala izatea, eta berriz ere jabetzea, zenbateraino garrantzitsua den daukagun ondare hori ezagutzea. Eta orduan, dei bat, bestelako erakundeek eta ere, bestelako indusketa batzuetan, orain dela 3 aste edo eduki genuen hemen Mertxe Urteaga arkeologoa, beste indusketetan ere indarra jartzea, zeratik altxorrak ditugu ezkutatuta, jakintzarik gabe, badaudenik ere jakin gabe, eta merezi du horretan ere inbertitzea. Horixe, esan duzuen garrantzia, ez da? Ze garrantzitsua izan den hau. Baina oraintxe azken esan duzuna, instituzioak, alderdiak, hor dena dagoena, eta kurso honetan zertaz ez dugu hitz egin inoiz, politikaz. Jenik egingo zen bere irrifarren maltzur hori bezala. Izan ere, galdetu dezakegu, noiz ez dira hauteskundeak? Inoiz. Noiz gaude hauteskundetan? Beti. Gutxi hitz egin dugu politikaz. Ez, ongi, akaso. En fin, kurso guztia politikaz hitz egiten eta geratzen zeguna. Uztailako 23, hortxo baitago ekinek mantentzen dit egiten eskua, ezakitan bozkatu egin nahi duen edo batek daki zer. Ez, aipatzen ez, egia da, niri eskuarena entzun nuenean, ez da izango, ez? La manos blancas edo ez. Euskal zibilizazioak beste ikur batzuk, ez? Erakutsi izkigutan, niri izugarrizko sorpresa hartu nuen. Asteko eta behin, destifratzeko zen olako burua usteak. Okerrezpanago, katalanak ere etorri bar izan zuten destifratzeko. Zein zen movida, ez da? Begira alde batera zea eta azken batean hala, ez?
ikur horrek ze esan nahiko te du, ez? Halako badu zerbait atzean oraindik ere gauza asko, ez? Arantzadik argitu beharko dituenak. Eta gero bestetik txibitete isarekin dela, ezta? Hori, hemendik aurrera berrian bakarrik ez, haratago ere txibitete isarekin. Eta puntu garrantzitsua. Nafarroan euskara ze nolako humilazio egoeran dagoen oraindik orain, ez? Gauza bat da, ez baliabidea jartzea, epaitegietan borrokan aritzea, baina Nafarroako egoera toki batzuetan bai, bestetan ez, nik uste dut Irulegik oxigeno handia eman diola Nafarroari eta euskarari premia gorrian gauden momentuan, ezta? Oxigeno Nafarroari eta kaso mina hango beste batzuei, ez da? Ikusi genuen besteak beste oraintxe kargu hartzea izan zutenean Iruñako alkate izango denari ere euskaraz saiatu zen gehiegi ez esaten eta Pamplona behin eta berriz azpimarratu zuen, ez da? Haiek bereziki min dexente egingo ziren Irulegiko eskuak. Eta gu horregatik pozik. Maider, galdetzen dizut, zuet zerelako oso politika zalea, ez zaizkitzudulako gehiegi gustatzen gainera hauteskundeak, beraz, kurso hau mamitsua izan da eta datorrena. Interesgarria, nik uste paradigma aldaketa bat ere egon dela, ikusi behar dela ea bakarrikan konjunturala izan den udal eta foru gobernuetan, ala Espainiko Kongresu eta Senaturako hauteskundetan Hego Euskal Herrian eta lehendakaritza Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaritza datorren urtean iraungo dute duen joera aldaketa honek. Kontua da joera aldaketak behar duela ere aritmetika bere alde eta askotan aritmetika ikusi egun bezala edo ez du eman edo beste batzuk inalak egin dituzte aritmetikak eman ez dezan. Horregatik esaten dut, kasu honetan alderdi batzuek bere bozkatzailei esplikazioak eman beharko dizkietela zergatik esate baterako beste marko batzuetan, adibidez Espainiako Kongresu eta Senatuan hain areriotzat dituzten alderdiekin batera erabaki duten kasu honetan EH Bildu albo batera uztea. Beste toki batzuetan EH Bildu gogoeta egin beharko du zergatik gobernuan egon den tokietan batzuetan ez duen iraun edo eukidun babes gutxiago esan edo hemen denek daukatela zer pentsatua, baina aldaketa batzuk esanguratsuak dira, esate baterako Bermeon, nahiz eta oraindik ez dakigun aldaketak ze buru edukiko duen azken orduengatik, baina bai behintzat aldaketa bat egon zala, baita ere Onjarbin, uste oso aldaketa esanguratsua, Tolosan ere bai, hor baude Arrasaten ere bai, hor baude herri batzuk Haundi xamarra diana tamainaz eta zer esana emango dutenak nik ikusteko dago uztailaren 23koa eta ikusteko dago ere bai zer gertatuko den foru aldundietan eta Nafarroako gobernuan nahiz eta itxura guztien arabera nahiko hildo beretik joango dian kontuak. Hori da gutxo gora bera egingo nuken laburpena eta gero beste datu bat ez dana aipatu oraindik ere, baina zerbait ez aldatu da, duela 4 urte egin genuen reportaje batea zenbat alkate emakume egongo zian ez, esan da inoizko kanpaina feminizatuena behintzate izan dela, eta konparazioan Berriako lankide batekin hitz egin dute aste honetan, eta konparazioan hori da zerbait ez dana aldatu, eta Gipuzkoan esate baterako alkatetzen 70% gizonezkoak izaten segituko dute, eta Araba eta Bizkaian 75 inguruan. Beraz, hor badago, kanpaina eta fokuetatik kanpo lan handia dago egiteko, eta hortan badirudi paradigmarik ez dela aldatzen. Eta egia da, aurrera begira zenbat eta zenbat gauza, uztailak 23 horri begira, orain behin eta berriz entzuten duguna, hauteskundeetan gaudenez, ez gara inoiz joan, bozka utila ez da, eta esaten duzu, bozka utila ez, Estatu Espainiarri begira gurea da bozka utila, zer da bozka utilak? Eta gehien bat, zertarako da bozka util hori? Hori, batez ere zertarako erabiliko duten nik sartzen dudan bozka hori, ez? Guztion eskubideak defenditzeko edo norberaren txiringitoa mantentzeko, bakoitzak erabiltzen du bere diskursoa eta noski propaganda da, eta propaganda egiten da albo kalteak eta aipatu gabe, horretarako dalako, publizitate hutsa da. Egia dana da, gu gaudela ematen duela
hamsterren gurpil horietako batean gaudela, bueltaka ez degula aurrera egiten eta berriz ere topatzen gehala beste ziklo batean non propagandaz beteko gaituzten eta ez diguten gauzak garbi esango eta garbi eduki behar ditugu. Ni entzuten ari naiz jende bat esaten, nila bozkatu dut, kitxo, eta ez du merezi du, jabetu gaitezen, normalean ezkerra dela, aspertuta etxean gelditzen dena bozkatu gabe, eta esaten da, ezkerrera joaten ez den bozka hori, bi bozka bezala kontatzen dula. Zureari joaten ez zaiolako, eta bestearenak doble kontatzen dulako kasu horretan. Ni ere pixka bat nazkatuta, hori esaten berriz, baina hori da tokatu zaiguna, hartzen dian erabakietan eragina daukagu gutako bakoitzak eta gutxi hitz egiten dugu, baina iparraldean ere gertatzen ari dira gauzak ez, etxegaraik utziko ote gaitun, hori bera ere bada Euskaldunon lehendakari, eta Parisera ote dijoan, bere garaian Nafarroko erregeak esan zuen Parisek meza bat balio zula eta protestantismoa utzi eta katolizismora pasazan Nafarroako erregetzari iaia uko eginez, eta badirudi etxegarik ere olako zerbait egingo dula. Beraz, ez gara, beti gaude kirioak dantzan, beti gaude ez zer egingo duten zai. Baina, gutako bakoitzak nik uste dut responsablea izan behar dugula eta guri dagokigula. Orain ere, erantzutea. Eta mahai gainean dagoena ez, pixka bat gizarte akaso oraindik ere nahiko kontserbadorean bizi garela, eta politika aurrerakoiak aurrera garatu ahala, krisi egoera batean gaudela dirudi. Edo hori da behintzat, momentu honetan, gobernu estatalak Hego Euskal Herriari dagokionean islatzen duena. Egia da, Ipar Euskal Herrian, erabat normaltzat hart daitezken politikak, izan gizarte mailakoak, zein emakumei dagozkienak eskubide mailan, Hego Euskal Herrian oraindik ere oso kolokan daudenak. Berri onak dira, besteak beste, Voxen mamu hori, ze beldurra inguru horretan zabaltzen ari dira, alderdien bat, boto utila zentzu horretan enfokatu izan delako, besteak beste, Extremadura batean, azken momentuan kanpo geratu dira. Hori bada zerbaiten seinale. Gerra Zibilean erabat sarraskitutako herrialde bat, Extremadura bezalako lurraldea ezin du gobernatu berriz ere, 36an altxatu zen alderdi politiko berberak, ezta? Hori gertatzea gauza benetan larria izango litzateke eta txiripaz badirudi ustez kanpo geratu dela. Ikus dezagun zer datorren benetan eta horren baitan Madrilen, Moncloan, eta ez dezagun ahaztu, Ajurian ere hor dela, ikusteke, Etxegaraik zer bide egingo duen, Urkulluk zer egingo ote duen, eta Nafar parlamentuarekin batera, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoako parlamentuetan ze demontre gertatuko den. Edo nola ere, kezka edo beldur puntu hori, uste dut osasuntxu ere izan daitekeela, alertan egotea, obsesionatu gabe gauza garrantzitsua delako, eta eskuin muturra, hain lasai, baldin badabil, edabide pribatuetan esaterako Berlusconi ez dagoia, baina argi zean arrosa daukagu eta beste hainbat Euskaldunon eta emakumeon aurka sutsuki arituko direnak, beraz aspertzeko tarterik izango ez dugun, aroa datorkigu. Aroa aspertzeko ez daukagunez, kirola tarteko, zebai neskak notizi onak dituet zuentzat. Lasai, Euskal Herriak gainera erortzen bazaigu ere, lasai, turra datorkigu, turra da, ederra datorkigu. Ikusi dugu, hainbat txoko dagoeneko ongi etorri eta ikurriñak, eta gainera ikurriñak sponsorizatuak eta denetarik ikusi ahal izan dugu, ez da, eta hasiera besterik ez da. Ikusi genuen bizikleta erorketa hura, badakizue zinetaz ari naizen, ez da. Hortik, ona, bidea egin dugu, Maider? Bai, nik uste dut Euskal Herrian badagoela eta hori askotan aipatzen da, ez? Txirrinduzale pila bat, eta ni seguru nago gusto hori duen jendeak aukera edukitzea turra bertatik bertara ikusteko, nik uste dut hori ez dela alde batera utzi behar, zerretan nola iritsi den turra Euskal Herrira.
jende hori gero turmaletera juten da, hau da, jun zitekeen tranquilamente, edo ni ere jun izan naiz Ipar Euskal Herrira ikustea turra pasatzen denean, eta gero pentsatzen, baina ez ote da gauza bera Euskal Lurraldeen okupazioa, ez? Frantziakoa den lehiaketa karrera batean. Gauza bera, hemen gertatzen dena da, milioiak gastatu direla, eta berriz ere ze eragina duen turistifikazioan, gentrifikazioan, erakundeak kanpotik datorren eske guk ezakagu turmaleta, eske da lehenbiziko etapak dira gaina, ez? Oso gauza urbanoa. Argi, baina jaizkibel bai, Maire? Turmaletik ez du, baina jaizkibel bai, eta atzen olakoa, ezagin moztu barko duten, nik uste dut Euskal Herria erdia moztu barko dutela, jaizkibela jendeaz iristeko. Itxasoz, auskalo, jendea aire bidez ere joateko kapaz izango da, eta militarrei lagunduta. Euskal Herria oso interesgarria da. Batemat koltsonetarekin prest dago, ja hor, kokodrilo koltsonetarekin jaizkibela iristeko. Alare pozik nago, badakagulako, naiz eta hemen zaletasun handia egon, badagolako ere irakurketa kritiko bat honen guztiarena, ez? Eta uste oso interesgarria dela. Bai, baliabide, xautu dian baliabide ekonomikoen aldetik eta baitaren naziotasunaren begiratik ere ez, eta hor dago gure eskuduk egin duen eskaera edo ikurriña erraldoiarena eateatzen dan aurrera. Baina, behintzat, lortu da hain gustoko dugun kirol hori ez, pasaziteken pixkat hola hankapuntetan, lortu da behintzat, esatea, bale, ados, zalea gera, baina guazen honen gaineko irakurketa bat egitea, ez? Eta nik uste dut bai eragile sozialak eta baita nazio ikuspuntua daukaten beste dinamika batzuk lortu dutela gaiari markoa jartzea eta horrekiko kritiko izatea. Erronka zalea gara. Erronkazaleak eta txirrindulariak gehien bat 40 urtetik gorako zoro guzti horiek txirrinduan ibiltzen hasteko premia jartzen zaiena. Zuei helikopteroaren zarata horrek ez dizkizuela, ez dizu eragiten. Agian akaso da nik txikitatik ikusi galako turra eta beste hainbat lasterketa etxean, ekimof, nik banaukan txapatara etzen duten jokatzen? Ez. Ez, txapeta ez, baino nire etxean ere forofoak izan gara. Binokourov eta... Esate baterako, egia da, eta uzten badia zua aipamen hau egiten, egia da, kontraesanetan igerian jakin behar da baita ere, ezta? Orduan, ongi etorri bike countryra kanpaina honek guzti hori oso ondo irudikatzen du. Donostiako bulebarra, alako ikurriña eta ongi etorri dioen ikurrez josia dago. Eta gero flipantea, zuazoaz ikustea turra, eta orduan, ordu bete lehenago, txirrindularik etorri baino lehenago, sponsor guztiak, karreraren sponsor guztiak ateatzen dira botatzen gauzak, ez da, botatzen dituzte, botatzen dituzte bixera, globoak, baina baita ere botatzen dituzte botilak, bizikletako botilak, bidoitxoiek, bai. Jo que se, zerealak, eta hola, eta orduan da, konsumoaren festa. Mundu bat, baina mimetizatzeko aukera ematen dizuna, badira, batzuk bezperan joaten dira, beste batzuk, astebeten lehenagoak izo euskaldunak, pazpare, tokia lehen lerrori izateko, baina aipatzen izuna zen kontraesanen mundu honetan interesgarri izango dela batetik, ertzainak greban, ikusteke zer gertatuko dute den. Paraleloki, Bolondresen izen ematerako webgunea bidegurutzeetan, bakoitzak parte hartzeko nahi duen eran. Imaginatzen duzue gauzatxo bat, ertzainak turra moztuko alue? Argi, parentesi hartan, Jusapolen gandik edozein gauza espero dudalako, eta sare sozialetan euren Twitter kontuan egun hauetan nahiko gauza grabeak irakurri izan ditugu. Baina hori beste egun baterako. Edo nola ere, eta kontraesanen mundu txo eder honetan, aipatzen izuen, jaizkibelgoa historikoa izango da, izango dira beste puntu bereziki ikusgarriak ikurriñaren inguruan ETB Kutxabank eta Jaurlaritza bat eginda ikustea, logotipoa jarrita. Ikurriña berreskuratzeko bide horretan bakoitzak bere erabilera, ados. Baina izango du honek bere zer esana, aintzat hartuta mundu zabalera zabaltzen den lehioa dela. Eta ere batera edo bestera, guztiok parte hartuko dugun zerbait izangoa, beraz, hobe modu positiboan hartzea, eta esan, ongi etorri Euskal Bike Countryra.
Zer nahi dezu esatea? Jo, guk hori ingen ezaken naroa eta dirutxo bat atera. Ongi Nola ez dute etorri guan naiz. olako, Badakizu ez zer izango da gehiena jaso dezakeguna, guantxe maiderrek esan duna hor, espaloiparen ez bai jartzen, sorte pixkatekin bidoitxo bat eta bixera bat. Bueno, eta jaizkibelara juten bagara? Bueno, ba, nik alde- Jaizkibelera? nik Nik kontrakoa. kokodrilo koltsonetara emango dut. Ba, jaizkibelera? Ni preste? Ba, miren mangitoekin ikusten dut. Ba, nik kontrako eskatzen ninduan, ia norbaitek aterbetuko nauen bere etxea, zatik Uztailaren bian ezingo dut etxetik ezartara Ez, miren alderantziz. Ez ez? Gu Osea, denok ni- jungo garela jaizkibel aldera, lagun bati laguntzera. Baixe. Ba, pasatzeko, ja paso... ez dute Ba, nik baimen, uste dut ezingo dela sartu eta atera. Eta orduan ni pentsatzen ari naiz bezperatik etxetik alde egitea. Bueno, Telma eta Luisena grabatu genuen jaizkibelen horra bueltatu beharko da. Bai. Horrea, bueltatuko gea, seguro. Oi, idea bat eman diazu, akaso berako. Bueno, en fin, aktualitatea bukatu dugu, aktualitatea zoroa. Orain, eske Jenirekin egon nahi bet. Ni bezueka zeboteko kristongoak okitaz. Horregatik kontzerta agertu inaz. Eta, klaro, udauzine dau giroan, eta zelan ez, ekarbinean nire ataleko momenturik onenak. Gogoak deko zuez ikusteko neskatzea. Wow, bai. Hasiko gara udatiar bategaz, kurtzo osoko unerik onenak ekarriko dotazelez, hasiko gara lehenengo parrandi, zein izen zen, lekitxoko antxarrak zelan ez. Antza, ez dakit han lekitzon egon zienak, lekitzon egon ziela jakin bien edo ez, Euskal Herriko probintzizek, bueno, zuek ikusi. Zenbat probintzi daude Euskal Herrian? 3. Euskal Herrian. Lau, ezta? Nafarroa, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia. Bai. Eta Frantzian ez dakit. Bost? Bai, Frantzian, 6. Bai. Bat gehiago. Bat gehiago. 7. Zeintzu dira Euskal Herriko 7 probintziak? Bale, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, gero, a ver, hiru frantzesak, Zuberoa, Venga, lagundu, Maria. Ez zitzu lagundu. Nafarroa da, bosgarrena. Zuberoa, Baiona, baina hori da hiriburua. Zuberoa, no me sale, blokeatu naz. Ez da itziste. Bueno, vale, txanda pasa. Bi faltan. Lapurdi? Lapurdi eta, doni... Nafarroa baina azpizen? Bera. Oso, no? Bera, Nafarroa bera. Zenbat provintzia hau Euskal Herrian? Ez dakit. Bai! Ane, barrura! Zenbat provintzi dauz Euskal Herri zen? 7. Oso, ondo, 7. Anetzo. Noktzi batzun, 7 direla, nok. Nik ez da. Oin da momentu esateko, nik txibanotxon. Ze, angentie, ez daki askorik antza Euskal Herri zei buruz. Euskeraz jakin bien, baina Euskal Herri zei buruz gitzi. Bueno, hori bestot esango, ze badau pertsona bat, nire ustetan crack bat, behitzut ez dela, erderaz esaten dalez, con aires de superioridad. Euskal Herri zen? 7. Zeintzu diz? Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, Nafarroa, Nafarroa, Lapurdi eta Zuberoa. Perfecto. Eta zelan ez, honek bai jakin ban. Normalien, esango dozu ez, segurazki piloa jente jakin bala eta zuk bakarrik atara dozu zela ez biena jakin, ez benetan, hausan bakarra, dana jakin bazena. Eta ez dakit tristiedan edo barregarriz edan, baina datorren urtien, oin urtien, datorren kurtzoan, antzarretan, ikustiko dugu ia jentiek hobetu duguen edo ez. Baina jarraitzuko dugu, eta zelan ez, bakizue kolpez-kolpen gauza asko ditzen dizela, barriek botatzen dugu kaseta kapedia honekin, baina kaseta kapedia eta kale galdeketa tartien bebai jentiek, bere burue, ez dakit, iragartzeko denbori behataten dau. Ja berdon gauzela,
nik beti hartze dut bedaruko okela, bai, iekoa, bedaronako okela, ja bertan nien San Juanak be ospatzen dielez, bedaruko okela be gozo dau. Eta jarraitzuko gu zaren, hau urriak 8 ospatu zan zare ekitaldiko bidizotxue da, eta zelan ez. Galdetu neban baitxe, eta niri pillo bat guzteaten zelan jentiek erantzun ban, ia zer keitzen gaitzun Euskaldun. Alan dabe, neskak hasiko gara Maiderretik. Maider zuri, zer keitzen dutzu Euskaldun? Ostras... Eskutatu. Bakizu, ez zaitela gustatzen galdera hori teutenian, hola... Zer da esentzia Euskaldun ite zaituna? Ezakit, bada niretzat, baina oso modu zabalean komunitate baten parte izatea, nahiz eta ez konpartitu denbora guztian kodigo igualak, eta niretzako euskera hortartean badago. Baina ez euskera perfektu bat, ez 100% euskal hiztuna izan behar dela pentsatzen euskaldun. Barkatuko ez da zu, Maider, inok ez du esan hori, inok ez du esan euskaldun eizeteko euskera jakin bizunik. Baina bai uste eta euskera aldagai bat dela, Izen leike. Baina zurik zer egiten dut zordun euskaldun? Zesto zu erantzun? Bai, erantzun dut, komunitate baten parte. Kapote bat, erantzun dezaket? Bai, karo. Begira, bada zerbait Euskaldun egiten gaituena, salbuespenik gabe, Guardia Zibilen kontrol bat. Atera zuen karneta. Eta jartzen badu nire kasuan, abizena pixka bat luzea eta H interkalatua. Hor, benetan Euskaldun egiten zaituzte, kolpean. Bueno, kolpean ere bai. Zeran da hori, de donde venís? No, de la playa. Zeran deko zua bizena, gabika joge askoa. Venga, pa dentro. Bai, horrek egiten zaitu bizkaitar. Bale, etxituko nahi. Nitzako Euskaldune egin aldotzu, txosnatan turno bat eitziek, 2-3 edo zure biziosan turnoak eitziek. Begira. Adibidez, miren? Nik uste dut dela, emakume izatea bezala zer egiten zaitu. Zuk badakizu ala zerala, ez duzu planteatzen. Aur bati esaten diozu, zerk egiten zaitu aur, eta ez daki esaten, baina badaki aur bat dela. Nik ez dakit esaten zerk egiten hauen, baina badakit bana izela. Ez da izaten egiten da, ez? Ni aurrarenarekin despistatuta dure izan, miren. Datorren urterako, kurtsorako, ekin ez apuntau filosofia tartetzoa. Gainera, zu gidatzen ja, perfecto. Hasi berrientzako filosofia. Gustatzen zait. Bueno, segi. Bai, ez da. Bai, zer egiten dutziena areri Euskaldun. Ikusi bikogu. Astelena biharamun, ezinez lertzear nago, sabeleko kalambrea. Aio nintzen bai, udan batene. Aupa, Sergio, zure laguna gara. Badakizu, Eta zelan ez. Holako momentikoa eukidoguz kurtso osoan zier. Badakizu oso zaila izendatela, hainbeste momentikotik onenak hartzi ez da. Ez dakit zuek gogoan badeko zuen baten bat, ia nonok esan alba degueneki, adibidez? Ni ziur naiz, antzar eguneko momentikoak oso onak dira. Baina zein ederra izango den festekoak ere, nik uste materiala sobera zenuela, baina, karo, hautaketa bat egin da. Hautaketa bat egin da. Zelan zaila jarri ditugu. Horitziko dugu azkenerako. Eta erakutziko dut zelan kolpez-kolpen dekogu pilo bat, love. Eta kriston katxonda jartzen hau. Eta horrendik hau ez da bukatu ere. Eta gainera aurtongoan niri ezagutu ez dazu.
baita bet. Ja, positibo. Azken momentiko hori, Herrerako geltoki ondokoa ikara, emakume hori kolpez kolpera ekarri behar zuen, Jo, ekarri bideo, hauzi da ez dakila euskaraz, baina jakin deizuen egun horretan bere senarrari implanti jarri berri euki bat zela, eta esan inbieri zen bala, eta es que le acaban de poner los implantes. Jenny, eskerrik asko hori komentatzeatik, datu oso garrantzitsua zen nire bizitzarako. Bai, ez da, graziosoa behintzet, hemen momentiko gakirtzen guz. Hori nire momentikoa da, Hoi bai, zure momentikoa da, implante oso ondo dator. Balito, segi. eta kitxo! Eta zelan ez, azkenien, badeko hemen, zein ederra izango den, fest, itxaron. Maider, badakit berton egon zinela, zein da zure zein ederra izango den momentikorik onena, aurtonga? Zure bideotakoa, ala nere Zure esperientzikoa? zure esperientzia. Badakit protagonistien zela, baina, bueno, nere lagun batzuk bere umeekin Albine Estradust eta travesti ekipo guztiaren gana, en plan friki fan bezala juntzianen belauniko oinei musuka nik ezin ula sinistu. Oinei musuka? Bai. Bueno, erlijio berri bat, ez? Horrek ez da bitzein duek eta holan? Estartustismoa. Bueno, eta segi. Bueno, nik nire momentiko oso grazioz, gainera Bizkaitzarra naz eta zeletxe, hau erakutzi bineoan. Batzuk ikusi dugu zemetik, etorri? Apa, zitzezu futbola ikusten. Ezinaz joan Zabamesera, pues orduen. Atleti gorrita nuria, kanatxa zara zu euria, eti sortu zialako, matezatu hernia. Baina, hemen hobeto Zabamesen baino edo ze, bai, bueno. Ikusi kamaraz! Hau da, atletizale, erakutsi bufan. Oh, ze politxe! Entzillaloia, atleti, Susana Kutsilla. Eta zelan ez atletik, eske, zuk ustezu normala dela festival datera jun eta mobilegaz egoti holan, atletik ez egingo ban, obviously, galduin ban. Eske, ze egingo gu, hori suerte txarra da, niretzien eta... Bertsolari txapelketa nagusiko finalean, munduko txapelketako futboleko mundialaren finala zen, eta bat baino gehiago nik ikusi nun hor kanpoan edo armailetan partidoan kartean jarrita, inoiz nunca mejor dicho. Ez dakit zer dantzarra egiz esan. Eta aprobetzako denboratzu bet, esateko, honelako momentiko asko eta asko ekozuela gure YouTubeko kanalien, gure TikTokien, gure Instagramien eta gure leku guztietan, dana dekogu. Mastodon, Amaikako sare sozialetan bebai agertzen gara noiz binka hortik, ikusi, sartu, jarraitzu eta partekatu. Holanik gu bizi algara eta, bueno, ia maieranik jan aldo. Azken aipamen bat, alako bez, implantez haratago. Bizkaitarra esan duzu, baina Jenny ez da bizkaitarra besterik gabe. Zelan ez, ni bizkaitzarra eta hiekoa. Horixe bera, ez duela aipatu. Bai, ea, Bizkaia, batzukie, beste batzukia, bueno, segun nongoazaren, jakingo zu, edo ia. Kuriosoa da, oso territorialak gera, hemen gauden guztiak, denbora guztia ari gera aldarrikatzen, norbaitek ezpadaki oraindik Naroa Hernaniarra da, Ekine Egiakoa, Maider Lasartekoa, Lasarte horia. Eta ni Jaizkibeldarra. Jaizkibelkoa zea? Ez naz enteran. Bai, horrela da. Municipalismoa. Igual bada analizatzeko modu bat. Ni gauza bat esan nahi nuen Jennyk egin duen lana. Oso zaila da kalera atera, jendeari mikroa jarri eta jendeak erantzutea. Eskerrik asko, baina zuei animatu zaitezte. Jenny hurbiltzen baldin bada, ez dizue galdera zailegirik jarriko, Euskal Herriko 7 probintzia bakarrik. Jenny hurbiltzen bada ez izan kabroiak eta ez hasi korrika. Hoi da. Gelditu, zer badakizue, gero faena hauek egingo dizkitzuela bideoan eta gu parre asko egingo dugula eta zuek ere. Baina Jenny, bat gatoz hemen gauden denak.
Zorionak eta eskerrik asko irriparrea ekarri diguzulako Aupa, kurso Jeni! guztian Aupa, zehar. Irriparrea handi bat eta hori asko eskertzen da eta kalea, eta egia da kalea, mikroarekin ateatzea oso zaila delako. Beraz eta euskalduna pixkat, eta gera, mikro aurrean hitz egiteko du lehenengoa. Apur bat, eskerrik asko. Bueno, en fin, jarraitu hemen. Jenitxu, ja bukatzen ari gara aurrera goaz eta pena ematen didalako, talde oso egon behar garelako. Eta baditugu, ez da, gogoratzeko, hola, lehen esan dut polibalienteak izan bagerala, ez dakit polibalienteak, akaso lotxigabeak, akaso dirutza ordaintzen digutela eta horregatik dena egiteko pres gaudela, etxe honetan, baina Telma eta Luis ere izan ginen, Telma, Luis, kotxea eta agertzen zen, edo zen. Thelma. Benetan uste duzu gaurkoan ez gerala pasa? Louise. Ez, egurra eman diogu denei, betiko modua. Joder, gu hor beti rebeldeak ginelakoan, eta oain zea, lanetik etxera, amora xarrako ezela. Rezer? Ja, ez dago pote ziztrinik hartzeko aukerarik ere, ez lagunekin euteko 2 metroko distantzia gutxi gora bera neurtu beharra, hau bizitza tristia. Bai, alaxe jarri dizkigute gauzak. Kontu ze? Kontrola. Go! You sure? Yeah. Get it. Kaixo, bai Gabon, lanetik, bai biget, elkarrekin lan egiten dugu. Bai, nik ez dagoet kotxerik, horregatik ekerri nahu berak, onjarbitik ekartzen haguna, ez garraio publikorik ere ez detartu, ze urruti gaude grabatzen, ez agiri ez daukagu laneko ere. Ez digute paperean ez daukagu, nik eukidezaket, korreoan edo horrela baina igual. Itxoen deituko, nortasun agiri ere, ai, Jesus. Tori. Bai, nahi badezu orain bialtzen digute, telebizatik gatoz eta ez dugu gainean. Niko eukikoet korreuan, bilatu dezaket. Baina argazki bat atera, ez da, Miren? Bai, begira, mobilean badaukat nahi badezu bira. Gaur atera dugu, arropa berakin daude. Gauza bat esate izuet, ikusi gaurko programa. Kolpez kolpe, gauko 10etan. Zoragarri. Bai, orduan, bale. Bai, eskerrik asko, karnetak. Bale. Eskerrik asko, Hau lerdaparia. Zeinu? Baizea, hoiek. Hala! Akaso lotxa gutxi daukagun seinale, baina hau nola lutxa ere izan daiteke. Akaso hau nola hasi zen pandemia garai bete-betean, Telma eta Luis bezala gindoazen kotxean, Mirentxuetani, eta Miren? Bai, zuk esan duzu bezala, pandemia garaia, herriak itxita, mugatuta geunden nondik nora joan genezaken, eta programa grabatu, eta nik horeretara eraman nuen naroa, etxera joan beharra zuen bestela garraio publikoan, eta esan nion, nik hurbilduko zaitut. Ertzainen kontrola, eta horri ikusti guztue guri, ertzainen kontrolan esaten lankideak ginela, horeretara eraman behar nuela, horeretan sartzea bakarrik egingo nuela, guk farre batzu bota genituen, erakutsi nion grabaketaren irudiak erakusteko, bai ez, telebistatik gindoala, ginala servizio esencial, eta hortik gindoala. Esencial. Total y absolutamente esencial. Guretzat behintzait bai, beste inorrentzat igualez, baina guretzat bai. Eta hone etorri ginean urrengo astean kontatu genuen eta esan ziguten. Parodiatu zazue, hori ikusi egin behar da nola izan zen. Eta sofan eseri eta parodiatu egin genuen. Eta hortik sortu zen, guretzako eromen txiki bat, baina hori izugarri ongi pasa genuen egiten, aktualitatea beste modu batean jorratzen genuen, eta ez zegoen gidoirik erabat improvisatua zen, honea iritsita gaur
Sekretu Oso guztiak ondo, ez mire, zu kontatu sekretu guztiak. Eta hemen ez da ezer improvisatzen. Edo dena, improvisatzen. Da, garenak gara gure eromenarekin, bakoitzak bere eroa dakar etxetik, eta hoxe da atera zena, ondo pasa genuen, Naroa? Oso ondo pasa genuen, gidoia, esan du improvisatzea, pentsatzeko zuek benetan oso azkarra gerala, bapateko hortan, baina gezurra da, kriston gidoilari taldea dago, hementxe, nire ondoan, demo guztien etengabe gauzak esaten, eskerrak zuei ere, kamera ez ditugu aterako kamaran, badakizulako, hor daudela, en fin, zoragarria izan zala Telma eta Luis egitea ere, zergatik, zorua gaudelako. Eta zuei ere parre eginarazi eta momentutxo on bat pasaraztea garrantzitsua dalako. Ez bakarrikan egunerokoak ematen dizkigunak, baizik eta parra ekine bera bakarri dago. Ez dezu imaginatzen ez da, zeinego gota zuen, eta hau grabatzen badegu eta egiten badegu, bai, bere izan zen. Beno. En contra de lo que el feminismo radical dice y acusa, el cristianismo... Después de Bilbao vamos a ir a Guipúzcoa, vamos a visitar Getxo. Amaitu nuen Jose Zurmendiren Renan eta nazionalismoaren inguruko liburu handi hori. Nazio arazoaren eztabaidan erabiltzen diren topikoak eta gezur interesatuen kritika da. Saiakera oso ona. Eta gaur Daniel Sarriugarteren erraiak hasinaz lehitzen. Frankfurteko biblioteka batetik Gasteizko estudiante logela batera etorren naiz. Gaur azkenengo 20 urteetan idatzitako poesia, paper solte eta zirriborroetatik apurua garbia pasatzen aritu naiz. Zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen dena da posible. Gure ritmora, klikiti, egin klika, nire zure gure ritmora. Eta hau ja bukatzear dago, azkena izan duguna ere oso bereziki azpimarratzeko ere Belarri Bero izan dugu, kurso nahiko amaiera aldean etorri zaigu Hernaniar kuadrilla batek egindako harribitxi hori, benetan zoragarria, eta horri izan ditugu hainbat eta hainbat aktore ikusteko aukera, Dorleta Urreta Bizkaia eta beste asko. Eta ederra izan dalako ikusteko eta programa honetan ikuste eta azpimarratu behar dela, tarte handia egin diegula sorkuntzari, sormena, zenbat eta zenbat jende daukagun Euskal Herrian benetan sortzailea, izugarrizko figurak, akaso baliabide gutxi daukatenak babesa gehiegi ez dutelako, baina benetan sorkuntza latza eta tarte hori nahi izan diogu hemen ere egin, gehien bat gainera, emakume sortzaileei izan badirela, bagarela, mordo bat, baina bultzada noizean behin ondo datorrelako ekina. Bai, eta karetarekin nik uste dut asko erakusten duela zer den Montero ote den Belarri Bero bai esan.
Belarribero bai esan, emakume prekarioen abenturak, eta izugarrizko ore izan da, kolpez kolpen, astez aste, kapitulu bat estrenatzeko aukera izatea, beraz, eskerrik beroenak, Hernaniko lantalde guztiari, eta ez ahaztu YouTube kanalean dituzuela guztiak ikusgai, beraz, gomendioa udarako plan ezin hobea da, hain zuzen ere Belarriberoren abenturak ikustea. Dorleta, Borreta Bizkaiarekin topo egin nuen aurrekoan kalean, eta aipatzen nion, aizu Dorleta, zuk terapia pixka bat ere egin duzu, ezta? Eta aipatzen ziren nola baliabide oso gutxirekin, ideia oso ona zuten gazten gidoiari esker, guztien artean oso gauza ederra eta interesgarria atera dutela. Lagin txiki bada, zipristin bat besterik ez. Lasai, txapeldun, guk primeran zainduko zaitugu, ni ekinen naiz, eguzkia bezain beroa. Eta ni ilargi, txantxa gutxi nirekin, jarri lau hanketan oraintxe bertan. Kaixo, ilargi. Lau hanketan jartzeko esan dizu. Bai, ari naiz, bai. Ai, Mikel, gaixoa, politxaz. Zeinen gustora lastanduko nuken zure ipurditxoa. Melokotoia zala dirudi. Tori melokotoia. Ai, Mikel, ilargik ipurdia gorri jarriko dizu. Ze gauza ederra den, fikzioari heltzea. Baliabide gehiago eskatzen dizkiogu dena delakoari, gu geuk ere nahi dugulako alako kontuetan igerian segi, sortu, eta alako webseri txikiak askotan ikusgarrenak direnak, eta emakumezkoek eginak, josiak, eta ekoitziak eta salduak. Zergatik ez eta konsumituak, bai? Kate guztiari jarraipena eginez. Baina bukatzeko ez naiz luzatuko, Naroa. Eskatuko dizut mesedez, gure superprodukzioari tarte ematea, gaur guztiak agurtu bai, baina saioaren bukaera emateko, izan ere enbata dator. Tesan donei ez dugu gurean gaur, baina bere gidoiari esker, eta hainbat lagunen laguntzari esker, ala nola, atera genuen, ez dut ahaztuko, Andrea Lopetegi kameralari eta edizio buruak azenolako burua uste izan zuen, eta azenolako emaitza, making of-a barne, bai, gure buruaz barre egiten ere badakigulako. Listo, xilduko naiz. Boixe, making of-a aparte, berak esan du, Andrea, beste guztiak, aztengo zaizkit izenak, baino Asi, Martxel, Lara, eta pila bat gehiago kamera atzean daudenak, beste pila bat kamera aurrean, eta egonez direnak ere gozada badala zuekin lan egitea, eta zuentzat ere bai badakidalako gozada badala zuekin egotea astez etxean horretarako pizten duzuelako telebista. Datorren urtean, datorren kursuan, datorren kursuan hemen izango dituzue, zerekin? Batidaki. Gauza berriekin, seguro. Parreari eragiten baita, analiziak egiten ere, eta gehien bat ondo pasatzen da Euskal Herria, gure aldetikan pixkat bada ere eraikitzen. Beraz, placer erraldoia, neskak, Miren, Jenny, Maider, Eki, zuedenak, placer erraldoia. Gora solstizioa, gora Euskal Herria, eta gora zuek enbata dator. Bere erantzungo oten espirituek Mami Mendi Marku Erkiagari, espirituak lortuko ote du Petuniak loratzea, edo Gerarioak landatuko ditu haien ordez. Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu, galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango ahal ditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire hautsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi oso, bea baldimada inguru ontako pitonisariko onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados, puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zin hostia da, bera edo bestia? Ze beste,
Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan. Etxigarriak zerate, espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorrenarekin hitz egitea. Bai, claro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andre Txitagurgarria. Pasatu egin zera, ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram, espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeute dakizu. Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Iso, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugu, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez naizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten ditut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiete otorduak. Ze kontraesan? Guk ez dago bote kontraesanik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan ezan zidan demorantxo pasatzen agertzeko, ez dela fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zergatik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Nik!
Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina zuek ere altxa! Enbata dator. Gauza gaude? Bai. Egia da, begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Sartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ja, ba... Kaixo, ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Letra jakingo da, no? Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ahí vas a punta ahí. Todos los móviles. Ba, berriro. Oain! Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zala fiatzen zure planero horretaz. Bere zengoen, baina, hauskenan. Ez, vale. Joe, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gerteko, ez da notiak. Ya está. A ver, ez da grabatu. Joder, ya, vale. Tesak esan zian, denboratxo bat pasata agertzeko, ez zala fiatzen zure plan honetaz. Ya vale.